Mila esker bihot bihotze, euskaraz ja posible egin duzu guztioi. Benetan unkigarria da guretzat, eta hainbeste batzorde Nafarroan ikustea ikaragarria izan da guretzat. Nafar batzuek zinez problema bat dute. Beren bihotza ez maite, jarrera hori ezin onartu daiteke, euskara gabe hilik bizi ginake. Hau bizi eta belarri prestok, elkarren beharra izan dugu ahalduntze kolektiborako ariketa hau aurrera atera alizateko. Elkarrekin saiatu gara gure eguneroko inertzia linguistikoak astintzen eta modu kontzientean egin dugu gainera. Euskaraz gehiago hitz egiteaz gain, gure hizkuntza erabilerari buruz, hausnartu eta eztabaidatu dugu. Hola bizi, songi, osongi. Bai, bai, nik uste dut osongi joan dela, eta ea lortzen dugun, aldatu ditugun ohitura hauek mantentzea bihartik aurrera. Saiatzen nintzen beti alik eta euskara gehiela egiten, baina euskaraldian zehar saiatu naiz ez ezagunekin ere lehenengo hitza eta guzti hori euskaraz egitea. Orduan, konturatu izan naiz, badagoela, pentsatzen nuen, baino jende euskaldun gehiago Iruñean. Inon idatzita jasotzen ezten arau sozial aldatzen aritu gara. Nahikoa da gure ondokoak euskaraz ulertzea, gu ari euskaraz zuzentzeko. Ba ongi, normaltasunez dakit. Gauza oso interesgarria eta polita izan da, eta, bueno, ametsasla diuzek esan zuen bezala, gaur hasten da benetako erronka. Talde handi batean, euskaldunak eta erdaliztunak nahasian daudenean, euskaraz egitea ez da inor bazterrean uztea, alderantziz. Asko hitz egin duzu euskaraz? Bueno, bai, batxutan bai, beste batxutan ez, bai. Eta jendea hurbiltzen zitzaizunean, nola hurbiltzen zitzaizun? Zu bezala, bai, euskaraz, batxutan euskaraz, bai. Gure herriko dendaria euskalduna da. Euskaraldia hasi arte, egunero, erdaraz egiten dituen erosketak, erdalduna zelakoan. Bai, espero norbait, bai, ba, askotan azokara joan erostera eta euskeraz hasi eta haiek euskaldunak izatea, ez, zendariak, bai. Bai. Bueno, harritu ez, badakigu dagoela, baina ba, ohitura ez dugunez, euskeraz hasteko, ba, pixka bat kontzientzia hori hartu dugu, ez? Bakoitzak norbere hizkuntzan bizitzeko eskubidea duen heinean, euskaldunak euskaraz bizitzea ez da gutizia hutsa, ez eta desioa ere. Euskaldunak euskaraz bizitzea euskaldunen eskubidea da. Nola bizi izan duzuen euskararekin? Izareten bizi. Bueno, bizi, ilusio pixko batekin, bai, nire inguruko jendearekin, batez ere belarri pres diren kuadrillako jendeekin, bueno, zeo zer mutu dugula uste dut. Zer esango nuke, bera, komerzioan hartu ditut, sorpresiak ego, ze jure mugitzen daizen jendea badakit zein den zer, baino komerzioan bai. Jendea pixka bat, postura hobean dago momentu honetan kanpaina honekin eta nabaritzen da. Eta jendeari aldunako hitzak esaten dizunen, aldunak erantzuten du gehien batean mintzat, osongi. Beste behin ere, herritarrek saretzen jakin dugu. Herritik sortutako ekimen batek batu gaitu. Eta herritarrek eta erakundek elkartuta ditugun indarra eta potentzialtasuna agerian geratu dira. Modu zera mandozu euskaraldia? Bueno, ala hola. Bai, asko gustatzen zait. Ni bakarri entzuteko. Pues gaizki, ni beti ikasten ari naiz eta ezin dut itxagin. Ez, Bai, baduzu erderaz hitz egin, Pues
cada vez más difícil me parece. Yo creo que mi neurona está ya muerta y mira que le pongo interés, ¿eh? Pero no puedo. No puedo, pero lo conseguiré. Mundu hau da guziona, kolorea dari. Zamundu zati, berezia den bati, zentzu ematen diona. Zentzu ematen diona. Nafarroan buruz buru, Iruñea iriburu. Zalaitasunez eta askatasunez euskaraz bizi nahi.